Hondarribiko udala azken urteetan saiakera handi bat egiten ari da, hemen inguruan ditugun lurreremu hauek guztiak udalaren esku izateko. Jakingo duzuten bezala, lurreremu hauek estatuarenak dira gaur egun, eta estrategikoa da izan ere bertan ditugulako hainbat ekipamentu publiko kirol instalakuntza hauek bezala. Hondartzako futbol zelaia, atletismo pistak, kanpoko futbol zelaia eta kiroldegiaren instalakuntza guztia lur hauetan jasota dago. Trantsizio ekologikoko ministeritzarekin lurren transferentzia egitea helburu dugun honetan zergaitik eta zertarako egin nahi dugun adierazteko moduan adibide gisa esan beharko genuke Hondartza futbol zelaia aspalditik lagapen baten bitartez jaso zuela udalak erabiltzeko aukera, baina lagapen hori iraungita dagola urte luzeia. Eta adibidez, belar naturaleko futbol zelai hau astean behin edo bitan besterik ezin izaten da erabili, eta transmisio hori jasotzen dugunean asmoa dugu belar artifizialeko futbol zelai bat izatean non erabilera edatuko den, bai futbol eskola, bai partiduak burutzerako garaian, iruditzen zaigu urratsa handi bat daukagula edo erronka handi bat daukagula aurrera begirakoan, bai bertara etortzen diren guraso eta bisitariek ere estalitako eremu txukun bat izatea partidoak ikustera etortzen direnean. Kirol instalakuntzek ere berrikuntza batzuk egiteko beharra ere badute, eta transmisio horrek ahalbidetuko digu kirol instalazioak beraiek berritzen hastea. Izan ere, jasota zegoen hitzarmenaren arabera, 25 urteko epean, eta 25 urte horiek beteko dira 2026 urtean, hau da, etzi, jasota zegoen hitzarmenean kirol instalazioak berriro bota egin beharko ziren eta utzi beharko litzateke lur espazio guzti hau hasieran lagazi gutenean bezala, ezta? Eta hori ekiditeko oso garrantzitsua den urrats bat egiteko asmotan gaude, elkarlanean egin behar daukagu eta herritarren zerbitzura egongo diren kirol ekipamentuak izateko helburu dute. Hori horrela, 2022 urtean hasi zen espediente bat lur hauek udalera pasatzeko eskatuz, eta tramitazioa luzea den arren, ostiral honetan burutu genuen trantsizio ekologikorako ministeritzarekin bilera bat, innezesariedadearen deklarazioa onartzeko. Hori da lehenengo urratsa ahalbidetuko duena, ondoren gainerakoak martxan jartzea, eta adierazi beharra daukat, bai ministeritzako kideekin elkartu ginela, Idurre Bideguren senatariarekin ere, Gipuzkoako lurraldeko kostaseko arduradunarekin ere, eta udaleko hainbat zinegotzi ere elkartu ginen. Guzti honen helburua tramitazio horretan ahalik eta lasterren aritzea da eta ahalik eta koordinatuen ibiltzea da. Innezesaria den deklarazioa martxan dago, behin hori gauzatzen denean, beste urrats batzuk egin beharko dira, hau da desafekzioa, lurrauen desafekzioa, eta ondoren tramite bat egin beharko da estatuko lurrauek udal titulartasunera pasatzeko. Ministeritza desberdinen arteko lanketa izan beharko du, hau da koordinazioa beharko du, eta tramitazio hauek sakonera handiko tramiteak izaten dira, ez baita egun batetik bestera gauzatzen. Horregatik, udaletik helburu daukagu koordinazio lanketa batean aritzea, bai lehen aipatu duan miteko edo trantsizio ekologikorako ministeritzarekin, ondoren ogasun ministeritzarekin ere lan egin beharko dugu, eta udal ordezkari zein estatuko ordezkari horien arteko elkar lanketa bat beharko du. Bilera hauetatik jaso dugunaren ondorio da, tramite hauetan elkarlanean aritzeko asmoa dagola, eta horregatik eskertu nahiko nituzke bai ministeritzako kideak, bai kostaseko lurralde arduraduna, senataria bera ere lankidetza honetan lagundu izanagatik, eta espero dezagun herriarentzat estrategikoak diren lur hauek epe labur batean edo ahalik eta azkarren batean udal titulartasuneko lurrak izatea, ondoren ahalbidetuko digulako instalakuntza publiko hauek herritarren zerbitzura modu egokian jartzea.